ese fue el comienzo. Ciudadanas y ciudadanos que lo que queríamos era no solamente que no se perdiera el euskera, sino además intentar que la educación fuera diferente, un modelo diferente. Y ese fue el comienzo porque las niñas y los niños comenzaron en la misma aula, ocupaban el mismo lugar, lo cual era una revolución entonces porque estaban totalmente separados los colegios. Betidanik noski pentsatzen nuen gure herriaren nortasunaren ezaugarririk nabarmenena zela. Hombre, le da muchísima. La cuestión es que le he dado tanta importancia que todos los hijos saben euskera perfectamente, todos mis nietos van a la ikastola y me ha parecido pues muy bonito. La única pena es que yo no lo sé. Euskarak lagundu dit gure historia eta kultura propia ezagutzea eta maitatzea. Eta aldi berean, besteen kultura hobeto ezagutzea eta errespetatzea. Garrantzia guztia, ez da, arnastearena tamainako garrantzia dela esango nuke, badelako nire aberriaren hizkuntza, nire ama hizkuntza da, eta nire komunikaziorako ezinbesteko tresna da euskara. He entendido siempre que el idioma es pues, lo fundamental para la personalidad de un pueblo, entonces por eso me he dedicado a la ikastola. Sakanan bizi izan da, etxarren bizi izan da eta egia esan, ez, igual bauzkagu Nafarroako beste eremu batzuetan, baina aukera gehiago euskaraz bizitzeko, ez dugu ulertzen bizitza euskarari gabe. Eta pixkat bizitza euskarari gabe ez ulertze horretan, bai, pues, etxetik jasotakoa garrantzia handia dauka, baina nik beti esan izan dut ere, nik ikastolari eskerrak, bai, pues, eta nik eta nire generazioko jende askok lotura handia izan dugula euskararekiko. Nik eta hori ere esan izan dut askotan. Nik euskara maitatzen neurri handi batean ikastolan ikasi nuen. Bai, eta ikastolan ikasi genuen, bueno, pues euskara ez bakarrik ahotik bihotzera, baizik eta bihotzetik ahora eramaten ere. El euskera ha traído para mi vida integración. Integración ha traído una forma de valorar las lenguas de cada sitio y la cultura de cada sitio. Ni etxean erdaraz egiten duten arren eta familian erdaraz egiten duten arren, birraitonatik ja jaso nuen, ze sorte hori izan nuen, ezagutu nituen, eta birraitonan aldetik ezagutu nuen pena hori euskara galdu dugu eta ea noizbait berreskuratzen dugun. Eta hartaz berreskuratu genuen, nire gurasoen erabakiari esker euskara etxean berreskuratu dugu. Beraz, nik sentitu dut beti txiki-txikitatik halako ziklo bat izten zela, berriz jaioko bagina bezala. Nik Alemaniaraz bakarrik etxean, eta beraiek ere bai nirekin, orduan dena guztia Alemaniaraz, eta emazteak gallegoz. Eta gero ikastolan euskaraz eta lizarran gazteleraz. Beraientzat oso normala izan da dena. Well, I'm an English teacher, so I work with languages. And the idea of having children learn another language as children, acquiring it without having to study it, and see just by itself is really, really interesting. And then the fact that we live in the Basque country, though it's not really a country, it's not a nation independently, but it certainly is a Basque area. And if the children don't learn Basque here, they can't learn it anywhere else in the world. So for us it was very, very clear that having this wonderful opportunity at our doorstep, that our children were going to go to an ikastola. Bueno, nik sortea izan nuen, nire gurasoak euskaraz ekiten, baina lere eskertu behar diet ikastolara eraman izana. Euskara hasteko niretzat izan da hizkuntza bat dena bera, mundua begiratzeko leiho bat, ez? Badakigu ikastolek, ingelesa lantzeko eta ere material politia dauzkaten, eleanitz proiektua bera,
Europa mailan eta saritua izan den proiektua da. Nik uste dut ikastola galdorretatik nahiko serio lan egiten duela eta indar handiarekin eta konprometitua dagoela ere beste hizkuntzen irakaskuntza horretan. Ni ingelesa eta frantsesa ikasi ditut. Lehenengo ingelesarekin hasi ginen txikitatik, 3 urte genituenetik, eta frantsesa gero ja DBH-en hasi ginen. Eta asko ikasi nuen eta gainera niri pertsonalki gehiago ikasteko gogoak piztu zizkidan. Orduan nire kabuz bi hizkuntza horiek ikasten jarraitu dut. Joan ziren Estatu Batuetara eta gero hangoak etorri ziren hona. Eta orain nire garaian ez zegoen, baina badakit nire aizpak egin zuelako Frantziarekin gauza bera dute, badoaz Bretainiako herri batera eta gero beraiek badatuz ere, eta badago alemana ikasteko aukera ere nik ez nuen hartu, zen da frantsesa da alemana, eta Alemaniarekin ere olako zerbait egin dute berria. Eta horrek, esan dudan bezala, ikusten duzu mundua eta ezagutzen duzu mota desberdinetako jendea, eta aukera desberdin asko daudela ikusten duzu. Hor daude lortutako sariak, bai ikasmaterialetan eta bai metodologian. Eta proba da, gaur egun, 16 urterekin, 3 hizkuntzetan moldatzeko gaitasuna badutela gure ikasleek. Privilegioa da, bi hizkuntzekin hasi ahal izatea eta hizkuntz gehiago jaso ahal izatea. Ematen dizune komunikazio gaitasuna ikaragarria da, irekitzen dizkizun ateak, ja ez lanbide batentzako, baizik eta eguneroko harremanetarako, ez? Euskarak ekarri dira bertze hizkuntzarekiko kuriositatea. Es un proyecto maduro, es un proyecto muy sólido. Además ha tenido el atrevimiento suficiente para en determinados momentos ser un proyecto puntero y vanguardista, ¿no? Nik uste dut oso aurrerakoiak garela, zentzu askotan. Beti ari garelako aurrera begira zer datorren, zer behar den, zer aldatuko dugun, zer hobetuko dugun. Horrek suposatzen duen guztiarekin, ze askotan material aldatu behar da, formazio berriak egin behar dira, pilotatu behar dira gauzak, baina nik uste dut hori dela, hezkuntza hori dela. Beti berritzen eta hobetzen eta aldatzen joan behar den gauza bat. Beti ikusi dut ikastolen eredua pauso bat aintzinerago bezala, beti izan da vanguardistagoa edo. Nik batxillergoa egin nun hezkuntza publikoan, gero unibertsitate publikoan egon nintzen, eta egin nun masterra, irakaskuntzako masterra ere egin nun. Eta han solasten ziren gauza batzuk berriak bezala eta beti nik xixi pentsatzen nun, guk hau egiten genuen lesakan. Eta ez hori bakarrik, gero ere, bazkenean ikastolak dauka bere metodologia propioa, bere lan egiteko modua, ez dakit. Eta nik uste badagoela aldea, badago gertutasun hori, etxekotasun hori, hoixe. Metodologia aktiboak, edo ikaslea erdigunean jarri duten metodologiak bilatu izan ditugu beti. Horrek ez du esan nahi beti asmatzen denik, baina bai esperimentazio bide asko egin direla, ireki direla, eta nik uste horretan jarraitzen dugula. Eta hori ikastolaren izaeraren parte badela. Hau da, egindakoa hausnartu, pentsatu, bide berriak esploratu, esperimentatu, ebaluatu, baloratu eta aurrera egin. Eta badaramatzagu ja urte batzuk, konfiantzaren pedagogia dela, marko pedagogiko berria aurrezkuntzan, orain ja LH-era pasatu, eta egia da izaten ari dela zerbait oso berritzailea eta irakasleontzat nik uste oso berazgarria. Nire ustez ikastara batean lan egitearen gauzarik onenetarikoa. Ni zuzenari izan nintzela, lortu genuen Erasmus Plus beka bat, Polonia, Austria, Hungria, Italia eta Greziako ikastetxe batzuekin batera, eta hor naturaren inguruko proiektu bat egin genuen, eta bestetik oraintxe bertan ere, Andrea Mari ikastolan badaukagu JESICT deitzen den programa bat ere, badena gazteen artean ekintzailetasuna bultzatzeko, eta hori Erasmus Plus beka baten bidez ere garatu izan da, ikastolak beti izan direla aitzindari, proiektu pedagogiko berri eta berritzaileak erabiltzerako orduan. Eta zentzu horretan, ni DBH-ko irakaslea naiz, baina oraintxe bertan ere martxan abian daukagu ikastolen elkarteak sortutako eki proiektua.
Eta zentzu horretan ere, bai, pues, ikastolak izan dira Euskal Herrian pixkat Europatik iritsi den kompetentzietan oinarritutako hezkuntzaren aritik tiratu eta hezkuntza mota hori hemen Euskal Herrian txertatzen. Adibidez, proiektu Europar hauetan badaukazu aukera ezagutzeko besteek zer egiten duten eta zertan ari diren, baina bestalde ere ematen dizu nolaiteko erreferentzia baloratzeko gu nola ari garen. Eta ni oso kontent etortzen naiz normalean beste herrialdeak alderatuta, ikusten ditut beraiek beste herrialdeetan gauza batzuk aprobetxagarriak guretzako, baina beste aldetik ikusten dut oso ongi ari garela, bide honetik goazela, eta hortan jarraitu behar dugula, gelditu gabe, ze hau etengabeko lan bat da. Ikastola kooperatiba izanik, auzolan batean sortu zen, orduan bere sorreraia berezia da. Uste dut garrantzitsua dela, baina ere uste dut sorte handia dela. Sorte handia dela, ze uste dut ikastola badela, eskola bat baino gehiago badela azkenean, edo saiatzen da, eta nik uste dut lortzen duela familia bat. Orduan hemen denok, gaude gurasoak, gaude irakasleak, daude ikasleak, langileak. Orduan, zure seme-alaben hezkuntzan parte hartzeko aukera izatea uste dut oso polita dela, eta uste dut gurasoek ere hola bizi dutela. Kriston sorte hona da. Sistema publikotik haratago dagoen hezkuntza eredua gara, sistema kontzertatuaren barnean gaude, kooperatibak gara, eta azkenean horrek aukera ematen digu gure eskumen propioak izateko, eta azkenean gure juntakide, gure gurasoek, gure kooperatibistek, eskumen zabala daukate. Oso implikazio handiko profesionalak batetik, eta gero gurasoena. Gurasoek parte hartzen aldute, eta nik uste dut zuk gehien maite dituzunen irakaskuntza prozesuan parte hartzeko aukera izatea gauza zoragarria dela. Y hay un trabajo ahí con el profesorado, con los profesionales de nuestro modelo, que es un trabajo que yo creo que en otros modelos no se da, ¿no? Esa conexión entre los profesionales y los padres y madres para decidir cómo educamos a nuestros hijos. Part is that you become part of it, okay? And so you're invested in the well-running of the Ikastola. All parents want the best for their kids, but this gives you the opportunity and even encourages you to really take part in the school and in the kids' education in some way. Azkenean amankomuneko proiektu bat da. Eta nik uste dut gurasoentzako importantea dela, baina umeentzako ere oso importantea dela sentitzea ez dela haien eskola eta gurasoen lana desberdina den gauza bat. Baizik eta gurasoek haien eskolaren proiektuaren barne daudela, ez? Gure seme-alaben hezkuntzarekiko baldintzak hobetzen lagundu aldugu, eta ezin duzu egin beste ikastetxe batean. Ez dut uste, ez da Alemanian ere. Kooperatibismoak dakarren elkartasuna ere, eta guztiok bat egitea, eta sinistea,
haizu, helburu batzu daudela, eta helburu bakarra ez dela, ez da ginola esan, zein den argiena, zeinek lortzen duen diru gehien, ez, kooperatibismoak beste balore batzu ditu ekonomian ere, eta beraz, gu ere enpresa gara, hori ere ezin dugu ahaztu, ezta? Eta nik uste dut mundu hori oso ongi doakiola gure filosofiari. Ere bai bada, ikastolen guztien elkartasun hori, guri ez bazitzaigun orain iritsiko elkartasun kutxaren diru hori, oraintxe bertan Lodosan ezen egon ikastola bat, eta Lodosan ikastola ez balitze egongo, Nafarroaren parte handi batek ez zuen eredu hau edukiko, ez? Orduan hori ere iruditzen zait oso garrantzitsua. Orduan, auzolana esaten dugunean da, norberaren etxetik, norberaren eskolatik, norberaren auzotik, norberaren herritik, harremantzeko, komunikatzeko, eraikitzeko, elkarbizitzeko proiektu bitaletaz ari gara. Dauka beste zentzu bat. Eta horre balio du gero, zure bizitzan ere beste balore batzuk hartzeko. Badira ikasleak, badira langile batzuk eta gero badira familiak. Eta azkena, familia horiek herrikoak dira, eta orduan herri hori hurbiltzen da, eta ikastolan sartzen da. Baina ikastolak badauka beste izaera kultural bat ere bai, eta orduan berak ikastolak egin nahi duena da, kultura hori ere zabaldu herrian, eta orduan herria da ikastolara hurbiltzen dena, ikastola da herrira ateratzen dena, eta modu horretan juten gara nolabait errotzen ikastola bera, ez da. Las madres tuvieron mucho que ver en todo esto porque pusieron además sus hijos en este ensayo, ¿no? Que no sabíamos cómo iba a salir. Ikastolak nahi gabe oso aitzindariak izan ziren, zergaitik etzegolako deus, asmatu beharra zegoen dena. Eta hori gertatzen da bizitza honetan, ezta? Deus ez duzunean, aizu zerbait asmatu beharko duzu. Eta horri nik uste dut eutsi diotela, eta hori funtsezkoa da. Zergaitik mundua, gure mundutsoa ere, eta irakaskuntzaren mundua, zer esanik ez, izugarri aldatzen ari delako, erritmo ikaragarri hartu du mundu honek. Eta orduan ez baldin bazara gauza ritmo horretara egokitzeko eta horren atzean zer dago, ikerkuntza, lan egiteko gogoa, gauzak aldatzeko nahia eta bar, eta nik uste dut oso bizirik dagoela hori ikastoletan, eta dudarik gabe ikastolen alde hoberenetakoa da hori. Guk ez genuen pensatuko momentu hartan gaurko giroa nola dagoen. Ez da pensatu, hasi ginean bizkat erdi geldi, ikusi gabe nora jatu bere ginen gaurko gunean. Eta hori da zoagarria ikustea nora dagoen, da nik hasi ginean da gauden. Eta hori izan da familia, hurbiltasuna, lasaitasuna, postasuna, aberastasuna, lana, erantzunkizuna, balore horiek danak etxean jaso ditut, baina ikastolan ere. Creo que hemos contribuido a hacer un centro hoy de mucha calidad en la comarca de la Ribera y que es referente, importante. Edozein arazo, edozein kezka, dutenak irakasleak, langileak, jotzen dute gurasoengan edo gurasoak jotzen dugu irakaslea modu desberdinean. Eta azkenean hoi da hurbiltasun edo berotasun hoi ikastolak ematen datzune, familia horik ematen datzuna. Ikastolan edukiak eta kurrikulumetik kanpo ere jarreran eta balioetan asko ezitzen gintuztelako. Garrantzi handia ematen zieten, nik uste dut balioi, elkarbizitzari eta norberaren gaitasun sozialei gehiago nolabait esateagatik, eta azken finean ateratzen zarenean hori da kurrikulumaz gain ateak irekitzen dizkizuna, bizitzan aurrera jarraitzen laguntzen dizuna pila bat. Erakutsi dute azkenean autonomoa izaten, kritikoa izaten, eta arazoen aurrean ze tresnak erabili behar ditudan horiei aurre egiteko. Lan horri esker guk euskaraz jakiteak eta euskara bizitzea oso garrantzi handia du, eta
eta hori gurasoi esker da beti. Eta demostratu dugula. Han ezitu diren aurrak, emaitzak eman dituztela eta oso onak ere. Hor dauzkagu. Desde luego, el inicio de las ikastolas, como decía muy bien Euskaltzaindia, ¿verdad? Decía, el informe decía que ha sido la gran inversión de la sociedad vasca las ikastolas. Pues efectivamente, porque ¿quién iba a pensar si no hubiese estado las ikastolas, esta sociedad desde luego no hubiese estado así.